asko danoi ongo egin ja ez da izemagarren ez etortearren. Ondala, aste batzutako zientziaren astite gero postengaz gogu gelditxo gatzue ondion beste itzaldi batea etorteko, beraz eskerrik asko. Eta bueno, gaur Ana Zubiaga eukikoro geguaz, berak Gernikarra da, biologisik ikasi ban, eta Euskal Herriko Unibertsitatin irakasle modun dabile gaur egun. Nore irakasli behizan zan, karreran, beraz, posgarrixera bera hemen ikusti. Eta, bueno, berak esan duten morun Euskal Herriko Unibertsitako irakaslide, baina irakasli izatiaz gain ikerketa mundun oso murgildute da. Berak, minbizixen ingurun biharratzen dago gexen bat, ez ba, minbizixen erregulazioiko faktorik eta aztertzen. Eta EH1 biharratzen da benarren gaur egun, hainbat lekutan ibilire, batzuk aipatzearen Tufts eta Harvard Unibertsitateetan be ibilire ikerketa mundun. Eta 1985 urtin buelta inban, Euskal Herriko Unibertsitatea, da bertan ba genetikako katedradune da gaur egun. Eta ikerketa mundun eta bera irakasle biharraz gain beste hainbat gauzatan da murgildute. Eta batzuk aipatzearren, doktoretza programa bat martxan jarri ban, beste master programa bat martxan jarri ban, eta hainbat taldetako kide isandakude eta da. Batzuk aipatzearren, ba ikerketa komisioiku, animalin ongizateko etika batzordeku bebai, edo gradu ondoko batzordeku, batzuk aipatzearren. 17 doktoretza tesi eta 27 masterreko bihar zuzendutxuz, badiz batzuk. Eta guzti horretaz aparte, tartetxo bat atatezku, zientzixin ikerketa eta divulgazioin be itzaldi batzuk emoteko. Ni desiaten nazeguentzuteko ana, beraz nahi zunin, eskerrik asko etortearren da horre. Ederto. Bueno, eskerrik asko Nagore, gonbitea egiteagetik, ona Ondarrura etortzeko, ez dakizue, zelako harribitxia daukazuen Nagorerekin hemen Ondarrun. Eta, bueno, hori benetan aipatu nahi nuen. Zera, nik pentsatu zertase arituko nintzen gaur, ezta, erabaki dut genomaren sekretu eta saritzea. Gutxienez, apurtxo batzuk aipatuko ditugu. Gizakiok aspaldidan idakigu, badaudela hainbat ezaugarri, heredatu egiten direnak. Esate baterako, badakigu umeek gurasoen antza badaukatela, heredatu egiten direlako ezaugarri batzuk. Eta baita ere badakigu, ezaugarri horiek erabili daitezkeela landareetan eta animalietan esate baterako, bai euren askuntza eta obakuntzarako. Aspaldidanik Egipton bertan, bazekiten palmaondoen obakuntza nola egin, edo Mesopotamian bertan zaldien obakuntza nola lortu. Gaixotasun batzuk badakigu aspaldidanik heredatu egiten direla. Hemofilia da horren adibide bat. Eta judutarren liburuan, Talmud izeneko liburuan esate baterako, argi jartzen da, familia batetan hemofilia baldin badago, norbait gaixotasun horrekin baldin badago, jaio berria den mutilari ezin zaiola ebakuntza, zirkunzizioa egin. Ze aukera dagoelako, ume horrek odolustu bat ikiko duela eta hil egingo dela. Gertatzen dena da, hori herentziaren kontu hori badakigula aspaldidanik, baina horren oinarri molekularra zein den askoz begiago kostatu izan zaigula ulertzea. Itxaron behar izan gendun, joan den mendeko erdialdera arte edo aurkitzeko molekula. Molekula hori da azido desoxirribonukleiko izena daukana. Eta deitzen diogu bizitzaren molekula. Eta molekula horrek baditu bi ezaugarri nagusi. Batetik, herentzia biologikoaren oinarria dago bere esku, eta hemen erakusten dizuet, ez dakit ondo ikusi dezakezuen, familia baten ezaugarri bat modu dominantean heredatzen dena, mina, tolestea, gorantz begira, amumak, alabak eta semeak egin dezaketena. Eta baita ere evoluzioaren oinarria bere esku dago. Bi dira garrantzizkoenak, bere esku daudenak. Bueno, eta ze itxura dauka DNA edo azido desoxirribonukleiko horrek. Joan den mendearen erdialdean, Watson eta Crick deitzen diren ikerlarik bik aurkitu zuten, zein zen bere egitura, helize bat da,
Eta helize horrek bi arizpi ditu, hemen erakusten ditugunak, helize bat eratuz. Erreparatzen badiogu, arizpi bakoitzari ikusiko dugu badaudela letra batzuk hor jarrita, izan ere 4 molekula mota dira DNA eratzen dutenak, jartzen direnak bata bestearen segidan. Hola, alkarri lotuta, egotea bezala. Nukleotido deitzen dira, horrelako unitateak eta 4 mota egon daitezke. Horregatik batzutan T, C, A edo G agertzen dira. Honelako helize bat eratuz, letras josita egongo litzatekeena, hau uzkurtu eta biribilkatu egiten da piloa, honelako eraketa bat sortuz, kromosoma izena daukana. Orduan, kromosoma bat da DNA molekula bat, mutur batetik hasi eta beste muturreraino, etengabe doan molekula bat. Gizakiok ditugu 23 pare olako. Hemen agertzen direnak koloreztatuta. Erdiak, 23 pare horretatik, erdiak datoz aitarengandik, esperman, eta beste erdiak amarengandik, obuluan. Eta guzti horren bildumari, 23 pare horietan, kromosoma horietan dagoen DNA-ari deitzen diogu genoma. Gure instrukzio liburua, edo argibide liburua, izango litzatekeena. Hau da, berak, genoma horretan daudelako argibideak ezaugarriak adierazteko. Ezaugarri horiek proteinen bidez adierazten dira, baina informazioa gorde DNA-ak gordetzen du. Horri dituko diogu horregaitik argibide liburua edo instrukzio liburua. Joan den mendearen erdialdetik, aurkitu zenetik, zein zen DNA-aren egitura, hasi ginen laboratorio piloa, aurkitu nahirik ea instrukzio horiek nola dauden DNA-an, nola erregulatzen ziren, noiz pizten zen informazio hori, noiz egoen itzalita, baina egia da, oraindik aurrerapen teknologiko gutxi zegoenez, ikerketa horiek egiteko oso geldo ibili izan ginela. Aurkitzen ari ginen geneak, apurka-apurka, DNA zatiak, arazoa zen astiro genbiltzala. Eta hori dela eta 1980ean laboratorio potente batzuk erabaki zuten elkartzea, gauza arraroa, zientzian, normalean leian egoten garelako beti, elkartzea eta proiektu bat amankomunean abiaratzea. Eta proiektu horri deitu zioten gizagenoma proiektua. Egitasmo publiko bat zena. Ideia zen laboratorio horiek modu koordinatu batean eta kooperazioan lan egingo zutela elkarren berri emanez, bakoitzarena gorde beharrean erakutsiz aurkitzen zituzten lanak. Ideia zen gure genoma osoa eta gure genomak nukleotido horiek aipatu dizkizuedan segida horiek asko dauzkagu, zelula bakoitzean 3.000 milioi dauzkagu segidan, bata bestearen atzean jarrita. Hori deszifratzeko asmoz esan zuten, guazen alkarren artean lan egitera. Ea noraino iristen garen. Ideia zen, zaila zala eta segurutik 30-40 bat urte tardauko zutela hori bilatzen. Baina egia esan askoz gutxiago iraun zuten. Eta 2000 urterako lortu zen gizagenoma deszifratzea. Eta zergatik da hori? Aldi berean aurrerapen teknologikoak gertatu zirelako. Eta aipatzea gustatuko litzaidake 3 aurrerapen teknologiko eman zirenak. Lehenengoa da automatizazioa. 1980 urtera arte, ari ginenean deszifratzen zein dan DNA-aren sekuentzia, hau da segida hori, nukleotidoena eskuz egiten genuen. Eta tardatzen zen piloa hori aurkitzen, da oso gutxi lortzen genuen. Baina, 1980 urtean gutxi gora bela lortu zen automatizatzea eta honelako makinatan modu masibo batean DNA deszifratzea. Eta gizagenoma proiektuko laboratorioek itxura hau zeukaten, oso jende gutxi eta makina piloa, oso desberdinak. Nire gaur egungo laboratorioa bazoazte ere, jendez beteta dago, eta makinak ere badaude, baina jende piloa dago lan egiten. Baina sekuentziazioan ari diren laboratorioetan tipikoagoa da honelako gauza bat aurkitzea.
eta modu masiboan sekuentziatzea. Baina, klaro, gauza bat da, sekuentzia horiek modu masiboan lortzea, eta gero zeo zer egin behar duzu horiekin. Kudeatu egin behar dituzu, tratatu egin behar dituzu datu horiek, eta 80ean oraindik ahalmen konputazionala ez zegoen horren arduratuta. Eta hasi ziren IBM eta horrelako enpresak ahalmen hori gehitu nahian. 80erako posible izan zen konputazio ahalmen hori handitzea asko, eta datu guzti horiek etortzen zirenak makinetatik tratatzea. Eta azkenik, miniaturizazioa. Hau da, geneak guk banan-banan aztertzen genituen ordurarte, erroboten bidez lortu zen, DNA zatiak milaka onelako lauki txikitxo batean jartzea. Eta orduan, aldi berean, aztertu algenituen milaka DNA zati. Eta kontua da ze, 2000 urterako, lortu zela zirriborro bat, apurtxo bat gehiago iraun zuen aurkitzea ondo findutako mapa genetikoa, baina 2000 urtean onelako prentsagerraldi bat egon zen, orduko hartan Estatu Batuetako presidentea Bill Clinton zen, eta agertu zen esanez lortu zela, mapa genetikoa edo desifratzea genoma. Ikusten baduzue alde banetan 2 pertsona ditu, hau hemen eskuinean dagoena Francis Collins da, bera zen giza genoma proiektuaren buru, oda egitasmo publikoa. Eta hemen eskerraldean dagoena Craig Venter da, hain zuzen ere azken urteetan ekimen pribatu bat hasi zen, interesarekin baita ere giza genoma sekuentziatzerena. Eta upelako lehia sortu zen euren artean. Baina lehia hau benetan zen, gogorra eta serioa, elkarren lagun ez zirelako bat ere. Baina, naiz eta elkarren berri jakinez, biek, bai ekimen pribatuak eta bai ekimen publikoak lortu zuten aldi berean leku berera iristea, eta da desifratzea giza genoma osoa. Eta argitaratu zuten, ez ziren ez elkarren lagun, 2 lekutan argitaratu zuten. Ekimen pribatuak Science aldizkarian eta ekimen publikoak Nature aldizkarian. Biak ezagutzen diren edo euskagun aldizkaririk onenak. Bueno, eta zer da ikusi genduna? Bueno, itxura gutxi gara bera honelakoa da. Aspergarria oso. Hau izango litzateke gure argibide liburuko orrialde bat. Kromosoma bat hartuko bagenu, hau kromosoma bat baino txikiagoa da askoz ere, baina ideia hartu dezazuen, hasi mutur batetik eta beste muturreraino dira 4 letra posible jarraian. Bata bestearen atzean, ez dago ez punturik, ez komarik, ez puntoi aparte, ez ebez. Jarraian dira. Baina letra hauek ez daude edozelan jarrita. Letra hauek kode bat gordetzen dute. Kode hori jakin beharra daukaguna, edo horretan ibili izan garena urteetan jakin nahian zein den kode hori. Edozelan jarrita ez. Segida bat mantentzen dute, baina kode bat jarraituz. Bueno, eta horretan aritu izan gara, begiratzen ea zein den kode hori. Lehenengo eta behin, ikerlariak ibili dira bilatzen gure genoman, ea sekuentzia guzti horretan, 3.000 milioi nukleotido horietan, ea geneak non aurkitzen diren. Geneak dira DNA zatiak, sekuentzia bat, hasi eta amaitu, normalean txikiak, proteina bat kodetzen dutenak. Hau da, ezaugarriak, gure ezaugarriak proteinen esku daude. DNAk egiten duena da instrukzioak euki, gordeta, informazioa gordeta, gero proteina horiek euren lana egin dezaten. Gene bat, izango litzateke honelako zerbait, hau da, lehen erakutsi dizuedan liburua, hasiko litzateke hemen, eta derrepente batean hasten da geneak kodetzen duen nukleotido bat. Hemen hasi eta hemen amaitu. Hori izango litzateke gene bat. DNAk jarraitzen du hortik, baina horrek beste zeo zer kodetzen du, ez da gene batena. Eta honelakoak daude tartekatuta gure genoman.
Ez daude danak batera, ez, tartekatuta, modu heterogeneo batean daude, gure genoma guztian. Baina gauza interesgarria izan zena zen, gure genomaren 1% baino ez dela genea kodetzen duena. Dauzkagu milaka sekuentzia, segida horiek dauzkagu, baina bakarrik 1% da genea kodetzen duena. Importantea jakina, ze horiek direlako azkenean proteina kodetuko dituztenak, baina hori zen gauza harrigarri bat aurkitu genduna. Jakina, zer da, galdetuko duzue, beste 189 hor daukaguna? Bueno, hori da oraindik nahiko ondo gordeta dagoen sekretu bat. Eta horretaz, oraingo honetan, ez dizuet hitz egingo, nahiko gutxi dakigulako horretaz. Itxaron beharko ditugu, beste 5 urte edo gutxi gora bera, itxaronian nagore gonbidatzen hauen barriro, eta orduan esplikatuko dizue zeintzu diren hor daudenak. Dakiguna da proteinak ez dituztelako detzen, hori bai, agian RNA deitzen diren beste molekula batzuk kodetuko dituzte, eta euren funtzioa batez ere da erregulatzailea, ez proteinak egitea. Baina hori beste kontu bat da. Beste gauza bat harrigarria aurkitu genduna, izan zen, guztira guk 20.000 gene baino ez ditugula. Bueno, pentsatzen gendun gehiagoen euskala, beti pentsaturik gu hor nolabait animalien tarte horretan edo bizitza horretan gu hor piramidearen puntan gaudela, eta pentsatzen gendun, bueno, puntan gaudenez, geneak ere gehiago ukiko ditugu. Bueno, zer da kontu, da konparatu ditugunean gure gene kopurua beste animaliekin antzekoa daukagula danok. Euliek ere, apurtxo batzu gutxiago, baina antzean, zizareek ere, antzean, saguak eta horiek igual dauzkagu. Gene kopuruan igual gaude. Gero hitz egingo dugu apurtxo bat gehiago horietaz. Bueno, eta eskara geratu hasikerako genomekin. Behin ikasi dugunean zelan genomak sekuentziatzen diren, gehiago sekuentziatu ditugu. Arrazoi askoren gandik, bata da, asko eukiezkero konparatu ditzakegulako, pertsona desberdinen genoma konparatu ditzakegu, eta hortik hasi bilatzen ea aldakortasun genetikoa non dagoen, eta aldakortasun genetiko horrekin nola ulertu ditzakegun zenbait ezaugarri pertsonenak edo gaixotasunak. Batzuk ezagunak, hemen daukazue Watsonen genoma sekuentziatu izan da, Watson eta Crick dira DNA-aren egitura aurkitu zutenak. Eta bere 80. urte betetzean erregalatu zioten bere sekuentzia. Beste bat, Desmond Tutu, agian ezagutuko duzu, uste kardenala edo zela, uste dut egin dela oraintsu, Hego Afrikako kardenala. Horri ere egin zioten. Baina batez ere sekuentzia gehienak sortu dira beste ekimen publiko batetatik. 1000 genoma proiektua izena daukana, zenbait laboratoriotan egin izan dena, eta euren ideia izan da, etnia desberdinetako pertsonen genomak aztertzea. Eta hartu dituzte, bai Ameriketatik, Afrika, Asia eta Europatik. Guzti horietatik, gaur egun 1000 baino gehiago genoma ezagutzen ditugu. Bueno, eta non daude pertsonen arteko desberdintasun horiek? Itxuraz bai ematen duela, ezta, oso desberdina garela. Eta gure genomari begiratzen badiogu, begira, lehengo orrialdea erakutsi dizuedana. Begiratzen badut, nire orrialdea eta konparatzen badut beste pertsona baten orrialde batekin, ikusiko dudana da, hemen nik G bat daukadala, eta agian zuetako batek A bat eukiko du. Eta geroago, 300 nukleotido geroago, gutxi gora bera, nik hemen T bat euki dezakedala eta beste pertsona batek C bat euki dezakela. Horixe baino ez. Pertsonen argibide liburuak egia da igualak ez direla. Biki monozigotikoak salbu. Biki monozigotiko hauek iguala dute. Euren genoma, euren argibide liburua. Besteok, badauzkagu desberdintasunak, baina ez dira horren beste. Oso antzekoa gara, gure genoman. Izan ere, aldakortasuna pertsona batetik bestera 0,2koa baino ez da. Gure genomak 89,8 igualak dira danon artean. Egia da,
0,2 hola esan da oso gutxi dela, baina gure genoma oso handia denez, horrek esan nahi dau, kopuruan, begiratu ezkero, 2 edo 3 milioi nukleotidoko desberdintasuna daukagula, hori ala da. Baina portzentaitan txikia. Eta orduan, hau dela eta 2-3 milioi nukleotido horiek direla eta horregaitik gara desberdinak fisikoki, edo batak dauka izaera mota bat, edo badauka azale kolore bat, edo hile kolore bat, eta bar, horietan daude. Lantzean behin, nukleotido bat aldatuta dagoelako. Ez gauza handi batek daukalako eta besteak ez daukalako edo horrelakorik. Gauza txiki batzuk anorremenka desberdinak direlako. Pertsona hoien, leku desberdinetako pertsonen analisia egin izan denez, honek berretsi du antropologoek eta arkeologoek aurkitu izan dituzten emaitzak. Eta emaitza horietatik bat da, gure espeziea, hemen gorriz agertzen dena, Afrikan sortua dela. Afrikan sortu eta handik edatu izan dela munduko beste gune guztietara. Denbora desberdinetan, batzutan badirudi irten egin ginela eta batzuk sartu egin zirela barriro Afrikara eta barriro irten zirela, hor mugimendu asko egon dira, baina sortu danak Afrikatik eta handik kanporatu. Hemen urdinez agertzen dena, beste argazki barik ez dut aurkitu eta urdinez agertzen da, beste espezie bat, Homo ergaster izenekoa, gu baino lehenagoko beste hominido bat, hori be Afrikan sortu zena eta Afrikatik kanpora irten zena. Baina eskara gu hemen gorriz agertzen garenak dira. Eta honek aditzera ematen duena, begiratu direnean genomak ikusten dena da aldakortasunik handiena Afrikan dagoela. Eta Afrikatik kanpo gure artean aldakortasun genetikoa, hori variabilidade hori baxuagoa dela. Hori zer interpretatzen dugu horrekin? Gu Afrikan sortua garela, ze espezie bat sortzen den lekuan hor egoten da aldakortasunik handiena, eta horrek argi jartzen du gu Afrikan sortua garela, eta Afrikatik irten garenean jende gutxi batzuk irten direla, botila samak deitzen direnak egon direla, eta horrek egiten duena da aldakortasuna jaitsi. Eta gero beste Europan edo Asian hor barriatu direla. Gainera espezie berria gara, horregatik gure aldakortasuna oso baxua da. Gainera, aldakortasuna, aipatzen nabilena, gaixotasun askoren oinarria da, eta gaixotasun horiek asko heredatu egiten direla. Eta hemen, adibide batzuk jartzen dizkizuet bakarrik, akondroplasia deitzen den nanotasun mota bat, edo ume burbuila deitzen direnak immunodefizientzia daukatenak, edo vitiligoa, hor Michael Jackson ez geukana, edo albinismoa, hipertrikosia, edo bularreko minbizi heredagarria daukana, Angelina Jolik daukana. Izan ere, azken urte hauetan, gaixotasunei asoziaturiko gene mordoa aurkitu izan dugu. Eta grafika honetan jartzen dizuet, zenbat gaixotasun gene aurkitu izan ditugun azken urte hauetan, urteak hemen daude, zaila izango da zuek ikusteko, baina aipatu nahi dudana da, 1980an hemen, hau da, giza genoma proiektua hasi zenean, 10-15 gene baino ez zirela ezagutzen, gaixotasunei lotuak. Eta azken urtea hemen 2008 jartzen du, ia 2005 gene ezagutzen ziren. Gaur egun 3.000 pasatxo dira ezagutzen direnak. Eta ikusten duzu ez zelan progresioa izan den esponentziala. Hori lotuta egon da giza genoma proiektuen aurkikuntzei. Giza genoma proiektua ibili denean sekuentzi berriak sekuentziatzen, deszifratzen zer ziren, aldi berean joan gara ikusten zeintzuk ziren gaixotasunei loturiko geneak. Amaitu da asuntua, ez, egia esan, oraindik gutxi gora bera 1.500 gene edo geratzen dira gaixotasunei erlazionatuak. Gaixotasun arraroei. Gaixotasun gehienak hauek dira gaixotasun arraroak. Erortzen ari da, lortzen dudan. Eta arraroekin esan nahi dudana da maiztasun arraroa dutela, gutxitan agertzen direla. Ez, entzuten da? Batzutan maide bestatutan ez?
Bai, hala. Venga, orduen, esan edo dena da, gaixotasun arraro hitzarekin ez dugu pentsatu behar itxura arraro duten pertsonak edo direla, bakarrik maiztasuna, frekuentzia dela basua. Orainik geratzen zaizkigu batzuk, hori ikesteko. Gehienak horrelakoak dira. Arazo gehiago daukagu gaixotasun arruntekin. Gaixotasun arruntak diabetea eta kardiopatiak eta horrelakoak, ze gene bakar bat ez da horren eragilea. Gene askorengatik sortzen dira. Aldi berean, eman behar dira aldakortasunak gaixotasun horrelako arrunt bat sortzeko. Pertsona batetan gene bat asko hoietatik gene bat izan daiteke nagusiagoa, beste pertsona batetan beste gene bat izan daiteke nagusiagoa, eta horrek komplikatu egiten du ikerketa. Horregaitik nahiko gutxi dakigu horretaz. Baina, bueno, badirudi aurrera pausoak ematen ari garela horretan ere. Esan behar dudana da guztiz ere, azken urte hauetan ikusita zelako arrakasta izan dugun ez da geneak aurkitzen, batez ere gaixotasunenak, nola baiteko zer bat etorri zaigu, halako idea bat, geneetan dagoela dana ezarrita. Determinismo genetikoa esaten dena, ez da, dana ulertu dezakegula geneetan. Eta nik hemen benetan esan dizuet zuhurri ibili behar garela horrekin. Ez dagoelako hori bat ere frogatuta. Hemen jartzen dizkizuet horrelako albiste batzutan agertzen diren zer batzuk, ez da, horrelako nolabeko kolokeri batzuk, ez? Hau da, izaerako gene batzuk, edo izaera batzuk egon daitezkeela geneetan oinarritua. Eta ez bakarrik geneetan. Hombre, jakina, geneek izango dute euren oinarria, baina parte bat baino ez. Ezin duguna pentsatu, seguru ez gene bakar bat izan daitekeela ausardiaren genea, Schwarzeneggerrek gantza daukana. Edo gure seme-alabek nota txarrak eukitzearena geneetan dagoela, eta orduan ezin diegula esan lan gehiago egiteko, edo infidelidadea, ez? Ez pasara fidela zure senarrarekiko genean daukazulako mutazioa, ez? Hori zorakeri bat da pentsatzea, baina horrelako gauzak ateratzen dira. Nola baiteko, hauek dira muturreko adibideak, ez? Baina joera hori badaukagu. Eta hitz egiten dugunean kalean, normalean, horrelako joera txiki bat etortzen zaigu. Hau da, genei botatzea, errua edo gertatzen zaizkigune geuzengatik. Beraz, bai, oinarri genetikoa gauza askok dauka, baina ez bakarrik oinarri genetikoa. Hau da, izaeran edo osasun mailako ezaugarrietan, herentziaz gain, ingurugiroak dauka bere eragin handia eta ohiturek. Eta askotan, ingurugiroak, inguruneak eta ohiturek askoz ere garrantzi gehiago daukate genetikak baino. Genetikak gauza askotan oso zer txikia dauka, oinarri txikia dauka, eta besteak dira batez ere nagusiak. Orduan hori, bai gustatuko litzaidakela argi geratu dadin, ze ematen du batzutan genetika eta genomaz hitz egiten ari naizenean dana jartzen dugula zaku horretan, eta hori horrela. Bakoitzak bere garrantzia dauka. Giza genoma ez da bakarra sekuentziatu dena, espezie asko sekuentziatu dira. Gutxi gora bera aldi berean, giza genoma proiektua ari zen bitartean beste proiektu batzuk ere aldi berean zeuden. Landare batzuk, erlea, arratoia, artoa, beia, panda, txarria, piloa, milaka gaur egun. Batez be bakterio eta virusak, baina bestelakoak ere, ornodunak eta bar. Bueno, eta horrek laguntzen diguna da ikusten, ea zein den espezien arteko berdintasunak batzutan ikusi ditzakegu, beste batzutan bilatu dezakegu espezien arteko desberdintasunak, batzutan errazagoa da aurkitzea berdintasunak edo desberdintasunak, beste batzutan apur bat zailagoa, ez? Konparaketak egin izan ditugu asko, behin genomak eukita, ezta, eskuratuta. Eta horrek erakutsi diguna da, espezieetan geneak homologoak daudela, gene homologoak, eta homologo hitzarekin esan nahi dut antzekoak. Edo zein animalietan begiratu eskero, aurkitu dezakegu, ia kaso guztietan
gene bat baldin badago espezie batean, horren antzeko beste bat dagoela beste espezie batean. Eta gainera, funtzioa ere antzekoa betetzen duela. Adibidea jarriko dizuet. PAX6 deitzen den gene bat. Gizakiaren kasuan, hemen erakusten dizuet bere segida nukleotidikoa, DNA-arena, T, A, G horiek aipatu ditugunak orduaz. Zati bat da, gene asko handiagoa da, baina hau da. Konparatzen badugu hori saguarekin, eta hemen goian daukat, sagua, ikusiko duzue oso antzekoa dela, urdinez daudenak dira, igualak direlako. Eta bakarrik jarri daude 3 nukleotido gorriz, desberdinak direnak, sagu eta gizakiaren artean. Beste guztia, iguala da. Euliarekin konparatzen badut, eta eulia evolutiboki nahiko separatuta dago, gizakiaren gandik eta saguaren gandik, oraindik urdin pilua dago. Antzekoak dira, igualak dira. Egia da, gorri gehiago dagoela. Espero dugu moduan, distantzia evolutibo handiago egondalako. Baina, edozelan be, urdina gehiago da gorria baino. Horrek esan nahi dau, igualak gehiago direla, desigualak direna baino. Eta funtzioari begiratzen badugu, antzean, PAX6 genea begiaren eraketaz arduratzen da. Hau da eulia, eulia hau ez da etxeko euli normala, hau da ospineko eulia, genetikariek lan egiten dutena berarekin. Horren begia, hau da, begi konposatua da, handia, gorria. PAX6-ren mutazioa baldin badauka, euli honek, honelako euli bat sortzen da. Begirik gabea. Ez dauka begirik. Saguaren kasuan, hau da sagu baten enbrioia, jaio barik oraindik. Ikusten duzue, begia oso erraz ikusten zaio saguari beltz-beltz agertzen delako. Baina PAX6-ren mutazioa baldin badauka sagu honek, sagua honelakoa sortzen da. Begirik gabe. Gizakietan, hau da begi normal bat gizakiarena, PAX6-ren mutazioa baldin badago, hemen bai sortzen dela begia, ez da beste moduan, baina begi honek itxura hau dauka. Iris gabea, iridia egoera izaten dute, eta itxutasuna eukitzen dute pertsonek, hau daukatenean. Beraz, funtzioak ere homologoak, berdintsuak. Beste kaso bat izango litzateke albinismoarena. Albinismoa sortzen da gene bat, tirosinasa izena daukana, gene batek mutazioa daukalako. Eta mutazioa eukitzerakoan melanina ez da sortzen. Eta orduan pertsonak itxura honelakoa izaten dute melaninarik gabea. Eta hori gertatzen da ez bakarrik kaukasiarretan, hau kaukasiar bat da, gure modukoa, guztio garen, baina gehienak ondarrukoak kaukasiarrak dira. Baita Afrikarretan ere, albinismoa berdina da. Baina ez bakarrik pertsonetan. Animaliei begiratzen badiogu dordokak badaude albinoak, karakolak bai, lehoiak edo bera pabo reala. Danetan agertzen da. Gene berdinaren mutazioak gauza bera sortzen dute. Eta gainera, antzekotasuna dagoenez, egin dezakeguna da hartu espezie batetik gene bat eta beste espezie bati sartu. Hau da, esate baterako egin dena kasu honetan, hartu da gizakiaren PAX6 genea, gene hori badaukagulako laboratorioan, eta txertatu zaio euliari antena batean, hau da, euliaren begia, bere begi normala, baina txertatu zaio hemen, zerean antena batean, edota hanka batean. Eta euliak zer egin du? Begi bat sortu du, begi bat eratu du, justo PAX6 gene hori jarri diogun lekuan. Jakina, ez du gizaki baten begia egin, ez dakielako zelan egin. Berak daki egiten eulien begiak. Orduan egin du euliaren begi bat. Ezin du ikusi, lasai. Eta ezin du ikusi begi horrek, ez da euskalako nervio terminalak, eta orduan begi itxura dauka, baina kito, besterik ez ebez, bakarrik da frogatzeko hori posible dela, ez? Edo ipurtargiaren genea hartzen badugu, zera ematen duena, hori fluoresentzia ematen duena, hartu gene hori kodetzen duena proteina fluoresente baterako, eta saguei txertatzen badiegu, orduan saguak fluoresentze bilakatzen dira. Orduan, posible dugu, antzekotasun handia dago gure geneen artean. Eta horrek frogatzen duena da, izaki bizidunak genetikoki eta evolutiboki erlazionatuta gaudela, danok.
Arbaso aman komun bat daukagula. Hemen bakarrik jartzen dizuet ornodunen zuaitz evolutiboa, baina atzerago joango bagina, izaki unizelularretaraino aurkituko genuke dano gaudela erlazionatuta. Geneak gehitxoago edo gutxiago dauzkagulako antzekoak. Egia da, animalietan, legamia batean baino gene gehiago ditugula. Hori ala da, legamia batek dauzka, legamia bat da zelula bakarreko izaki bat. Eta legamiak, lebadura, legamiak dauka 6.000 gene. Baina behin plurizelularitatea hasi eskero, zizare batekin edo, jazten gara askoz be gene gehiago jartzen. Jakiteko nola egin behar ditugun zelula guztioiek alkarren alboan jarri, horren nolabait geneak behar ditu, eta ja badauzkagu 13.000, 15.000 gene. Eta azkenean, 20.000 lehen esan dizuedana. Bueno, hemen dauzkagu ornodunak danak erlazionaututa, evolutiboki lehenengo sortu zena zera da, marrasoa, eta gero etorri ziren beste guztiak, hau gizakia, adibidea jarri dizuet, argazkia jarri dizuet Charles Darwinena, evoluzioaren teoria plazaratu zuena. Teoria ditzen diogu, baina oso ondo frogatuta dagoena, aipatu beharra dago. Bueno, aipatu nahi dizuedana da aplikazio bat zerean, medikuntzan. Guzti honek, genomen sekuentziak, lortzea, zelako aplikazio eduki dezakeen medikuntzan. Bueno, hasi garaia, jarduera klinikoan, sekuentziazioak egiten, ola sekuentziazio masiboak egiten hasi dira, kasu bat jarriko dizuet, adibide bat, Nicholas Volkerren kasua. Begira, mutiko hau, mutiko honek gaitz komplexu bat zeukan, ezin zioten igarri. Diagnostikoa aldrebestuta zeukan eta etzekiten zer egin berarekin, esteetan zuloak sortzen zitzaizkio mutiko honi. Eta mina zeukan ikaragarria hori dela eta egin zizkioten hainbat eta hainbat operazio, zuloiek konpontzeko, ezin zuen mokadurik jan, erabaki zuten, 2009 urtean, erabaki zuten bere genoma sekuentziatzea. Ikusteko ea, sekuentziatu eskero, ia aurkitu zezakeeten mutazioren bat argituko zietena zergatik zen arazo hori, ezta? Bere genoma sekuentziatu zuten 3 hilabetetan. Konparatu, 2000 urtean amaitu zenean giza genoma sekuentziatzea, tardau zuten 10 urte, ez dizuet esan gutxi gora bera zenbat balio izan zuen, baina estimatzen da, nukleotido bakoitza sekuentziatzea $1 bat izan zela, da orduan, izango litzateke, 3.000 milioi $, kostatu zela giza genoma osoa sekuentziatzea, orduan. Bueno, 9 urte geroago, 3 hilabetetan posible zuten sekuentziatzea, eta kostua zen gutxi gora bera 150.000 euro. Zergatik da hori? Aurrerapen teknologikoengatik. Makina askoz ere eraginkorragoak, askoz ere azkarragoak lortu izan direlako bide honetan, eta horrek kostua jatsi egin duelako. Gaur egun, goiz batean lortu daiteke genoma osoa, pertsona batena, eta kostua da 1.000 euro pasautxo. Beraz, posible da horrelakoa lortzea. Arazo gehiago da interpretatzea datu horiek lortzea baino. Lortzea oso erraza da. Bueno, hauek, bazekiten zertan ari ziren, eta aurkitu zuten, gene honetan, XIAP, pentsatu ere zutena egiten hor egon zitekeenik arazoa, gene horretan aurkitu zuten mutazio bat. Baina albiste ona zen, gene honetan mutazioak egun eskero, trasplante batekin tratatu daitekeela pertsona. Eta orduan erabaki zuten, handik hilabete gutxira, zilborrestetik, hor badaude bankuak, zilborresteenak, zilborresteen bankutik hartu zituzten zelulak, erauzi zituzten, eta trasplantatu zioten mutiko honi, zelula horiek. Gaur egun Nikolasek normal jaten du eta bizitza normala darama. Hau izango litzateke, lehenengoetariko adibide bat, profil genetikoak erabiliz medikuntza pertsonalizatu baterantz hasi dena jentea. Eta horrelako adibideak gero eta gehiago ikusiko ditugu. Hau da, adibide bat daukadana medikuntzan. Agian, beste aplikazioren bat ere egin daiteke medikuntzarekin, ez erikusirik ez daukana. Baina, aspaldi honetan zenbait zientzilari ari direnak hor galdezka, ea posible izango hotelitzateken
suntsiturikoa jarri ditut. Desagerturiko animaliak barriro berpistea. Bueno, hau galdera egiten dut, eten alditxo bat egingo dut, norbait egarri bada edo, goze bada joan dadin tabernara, eta gero jarraituko dugu. Orduan, esaten genduna zen beste aplikazio mota bat, badagoela, eta ikerlari asko hasi dela planteatzen, eta dala, suntsituriko espeziak berpistea posible den. Hain zuzen gizagenoma proiektua hasi eta handi gutxira Michael Crichtonek horixe proposatu zuen, eta liburu bat idatzi zuen, hori dela eta Jurassic Park edo Parke Jurasikoa deitzen dena. Bere ideia zen, ezagurutik ikusiko zenuten pelikula bat, gero Steven Spielberg atera zuelako handik urte pare batera, dinosauroak zertzearena, berpistearena. Ideia hori zen, gizagenoma proiektua orduan txea zita zegoen, errezeta bat zeukan, libura irakurtzen baduzue, eta errezeta horretan hasten da, hanbar, arrai batetatik hasten da, eltxo bat, eukiko lukeena, zeina dinosauroen garaian bizi izango zena, eltxo hori. Urrengo pausoa errezeta horretan izango litzateke, eltxo horretatik odola eraustea, eta odol horretan bereiztea dinosauroaren odol zelulak. Gero, odol zelula horietatik DNA ateratzea, DNA eraustea, DNA saiodi batetan ateratzen denean onelako itxura izaten du. Urrengoa izango litzateke, bere sekuentzia, bere segida irakurtzea, hitz egiten egon garen moduan. Jakina gero eraiki egin behar ditugu kromosomak, sekuentzia hasi irakurtzen eta laboratorioan egin beharko genuke kromosoma artifizialak eraikitzea. Kromosoma horiek hartu, bilduma guztia, genoma guztia, eta proposatzen du krokodilo baten arrautza barruan sartzea, klonatzea, inkubatu, eta dinosauro bat egiko genuke. Hori fikzioa 89. urtean, dano dakigu. Baina urteak pasatu dira, asko ikasi dugu, sekretu batzuk erakutsi dizkizuet, posible alda gaur egun hori egitea. Horrelakorik egin aldaiteke. Bueno, guazen ikustera, atzeko zaurrera joango gara. Arrautzak inkubatzen aspaldian idakigu. Ez dinosauroenak, baina segurutik erdiantzeko izango da. Printzipioz hori litzateke problema bat izango. Txertatu dinosauroaren genoma krokodiloaren arrautzan, klonazio bat egin. Klonatzen aldakigu, bai. Ornodunak eta ugaztunak klonatzen ikasi dugu. Giza genoma proiektua hasi eta gero. Hori ikasi dugu. Klonazioa izango litzateke kasu honetan, klonazio berbarekin esan nahi dudana da, zelula batetatik hartu genoma osoa, DNA bilduma guztia, eta txertatzea obulu batetan, obulu horri aldez aurretik kendu egin diogu bere genoma, txertatzen diogu genoma berria, eta genoma berri horrek dauzkan instrukzioekin sortzen da animali bat. Genoma horretatik zetorrena. Horrela hain zuzen eratu zen Dolly famatua, segurutik ezagutuko duzue, 86an sortu zen. Baina Dolly ez da bakarra izan klonatzen. Arrezkero beste espezie piloa klonatu izan dira. Txerriak, txakurrak, behiak, saguak, modu berbera eginda. Prozedura berbera eginda. Gizakiak ez dakigu klonatu diren gizakiak. Agian laboratorio zeren baten, ez da, eskutatuen baten. Ezagutzen dugun bakarra klonatu dena Smith agentea da, baina hori Matrixen baino ez da agertzen. Dakigunez hori baino gehiago ez dago. Desagertzeko zorian dauden espezie batzuk ere klonatu izan dira. Gaur ez dut esan nahi gaur egun, gaur izena dauka behi espezie batek, hor India partean dagoena, itxura hau dauka, desagertzeko zorian dagoena eta lortu izan da bere genoma hartu eta gure moduko behi baten nukleoan sartu, obulu batean sartu eta hortik gaur berri bat sortu. Mufloiak, hau dira mufloiak, lortu izan da
hartu euren genoma eta ardiaren oulu batean sartu eta mufloiak lortu izan dira. Desagerturiko espezieekin ere lortu da. Hemen daukazue bukardoa. Bukardoa da Espainian zegoen ezer bat, baseuntz bat, desagertu dena. Kongelatuta zegoen badirudi genoma, zelula batzuk zeuden, hortik atera zitzaion genoma eta ahuntzaren obuluan txertatu zen. Eta lortu zen jaiotzeraino iristea, baina jaiota batera hil egin zen, eukizutena. Gehiago ez da egin, dirua amaitu zalako, diru gehiago ez dute lortu eta hor amaitu da zer guztia. Baina posible izan da, azkeneraino jaio arte eukitzea bukardoak. Beraz, klonatzen badakigu. Posible izango litzateke klonatzea. Dinosauroaren genoma artifiziala eraikitzea. Hori da biologian dagoen interesik handienetakoa gaur egun. Genoma artifizialak sortzea, bizi berriak sortzea laboratorio batean. Noraino iritsi gara? Oraindik abian daude laboratorioak horretan. Lortu da virusak eraikitzea laboratorioan. Ikusten duzue euren honek 5 kilobaz esan nahi duena da oso txikia dela bere genoma. Hau da bakterio txiki bat, dauzka milioi bat nukleotido, segidan jarri ezkero milioi bat ditu, hori belortu da laboratorioan sortzea. Eta lortu da bebai legamiaren kromosoma bat, 2011, gaur egun gehiago ere lortu izan dira artifizialki eraikitzea. Nahiko handiak direnak. Hau, 2011 urtean eratu zena, eraiki zena, 89 milioi nukleotido zeuzkan, jarraian. Beraz, nahiko txo aurreratu izan da. Eta hemen diru piloa dago jarrita, gaur egun alegin piloa egiten ari dira laboratorioak eta segurutik datozen urteetan gehiago jakingo dugu horretaz. Orduan, dinosauro baten genoma egiteko beste oraindik eskaragai, baina bidean gaude. Laugarrena zen eskuratzea dinosauroen DNA-aren sekuentzia nukleotidikoa. Hori horretaz hitz egiten egon naiz jabadarat, ordu erdi hitz egiten sekuentziatzeari buruz, oso ondo dakiguna. Baina ez bakarrik gaur egun dauden espezieak. Zuntzituriko eta aspaldiko espeziak ere, aintzinakoak, esate baterako, neandertala, ezurretatik posible izan da, ehorsketetan zeuden zerak, ezurrak hartu eta hortik lortu DNA eta sekuentziatzea DNA hori. Baino gehiagotan, neandertala orain 30-40.000 urte bizi izan zirenak. Izosturik zeuden mamuta eta errinozerontea ere hortik lortu da DNA eta sekuentziatzea lortu izan da. Izosturiko gizaki bat, eta gehiago ere, hau 4.000 urteko bat da, Islandia parean Inuit zer horretakoa zena. Momietatik ere, Tutankamon bera, nahiko degradaturi dago DNA, baina zati batzuk sekuentziatzea posible izan da. Alkoholetan fixaturiko animalia, hau Tasmaniako tigrea, desagertuta dagoen animalia bat da, baina badirudi lagin batzuk zeudela alkoholetan eta hortik erauzi zituzten zelulak eta bere sekuentzia jakitea lortu izan da. Beraz, printzipioz, antzinako genomak sekuentziatzen badakigu. Orduan zer? Egin dezakegu dinosauro bat? Hemen albiste txar bat daukat. Ze hanbarretan fosildurik dauden zerak animaliak utxik daude. Organo guztiak eta ehun guztiak desagertu egin direlako. Ez dago DNA-arik hanbarretan. Eta okurritzen zaigu beste moduren bat, hanbarra ez, orduan. Baina agian esan dizuet neandertala ezurretatik lortu izan dela, eta ezurpiloa lortu dira zerenak, ez? Dinosauroenak. Eta dinosauroen zerak, ezurrak hartu eta hortik DNA erauzi, horbe albiste txar da. Zeren eta milioi bat urte baina gehiago dituzten ezurroietan dagoen DNA guztiz degradaturik dago. Eta degradatu hitzarekin esan nahi dudana da, gogoratu guk jakin nahi duguna sekuentziatzeko dala kodigoa zein den, kodea zein den jakiteko da segida ikustea.
Baina DNA degradatuta dagoenean, nukleotido hoien lotura apurtuta dago, eta daukaguna da bakarrik letra sopa moduko bat, baina ez segida. Eta segida ez badaukat, nik ez dakit zein den kodea. Hor dago problema. Eta gogoratu, dinosauroak orain 65 milioi urte bizi izan zirela. Beraz, ez da posible izango. Crichtone proposatzen zuena, ez dago egiterik. Okurritzen alzaigu beste moduren bat. Beste modu alternatiboren bat, hau egiteko. Goazen barriro gure zuhaitz evolutibora. Arbaso aman komun bat geneukan, ornudunen zuhaitz evolutiboa, non jarriko genituzke dinosauroak. Crichtonek esaten zuen krokodiloekin batera, ez da egia. Erregistro fosilak esaten du dinosauroen aiderik hurbilenak hegaztiak direla. Ez krokodiloak, ez narrastiak, hegaztiak baino. Hemen, orduan, hegaztitatik hurbilago. Izan ere, erregistro fosilek esaten digutena da, gaur egungo hegazti guztiak datozela Velociraptor dinosauroen familiako batetatik. Lumak sortu zituena, hegoak sortu zituena, eta gaur egungo hegaztiak dituguna. Beraz, hegaztien eta dinosauroen genomak antzekotasun handia izan behar dute. Esan dizkizuedan gauza guztietatik, ezta? Eta oilo bat hartuko bagendu eta eraldatu oilosauro bat sortzeko. Esan dizuedan agaitik. Hau da, oiloa hartu eta joan gene batzuk eraldatzen azkenean dinosauro edo horren antzeko zerbait lortzeko. Horixe da zuzen be, zerak Jack Hornerrek liburu batean proposatzen zuena. Nola eraiki dinosauro bat proposatzen zuen. Horren arabera, hartuko bagendu, begiratuko bagenio zer bati, oilo bati badauzka desberdintasunak dinosauro batekin, ez da, esate baterako mokoa, pikua desberdina da, oiloarena puntan dago eta beste atxatuagoa da. Atzaparrak desberdinak dira, oiloenak eta dinosauroenak, hanketan be desberdintasunak, dinosauroek askok behintzat bustena dute. Baina gaur egun badakigu, organo edo ehun hauen eraketan geneak ari direla lanean. Eta ezagutzen dugu, badagoela gene bat, tailin deitzen dena, zeinaren mutazio batzuk oiloetan sortzen dituzten enbrioetan aginak eta muturra txato aukitzea, dinosauroen antzera. Eta badago beste gene bat Sonic Hedgehog deitzen dena, atzen edo eraketan parte hartzen duena. Eta bere mutazioek lortzen dutena da, eduki beharrean oiloaren antzeko atzak, zertu egiten dituztela, zabaldu egiten dituztela atz hauek dinosauroen antzeko atz batzuk lortzeko. Eta beste adibide bat, Hox genea, zeinaren mutazioak bustan moduko egiturak sortzen dituen oiloetan, enbrioietan. Beraz, badaude aukera batzuk gaur egun gene horiek eraldatzeko, eta batez ere gaur egun proposatzen da edizio genikoaren bidez horrelako eraldaketak egitea, pasatzeko oilotik dinosaurora. Gauza gertatzen da? Teorikoki hori posible da. Eta badaude ikerlari batzuk aprobat zoroak direnak, ideia hori proposatzen eta begiratzen laboratorioan ea posible den. Baina, hastapenetan baino ez gaude. Oraindik gauza asko falta zaizkigu ezagutzeko. Eta litekeena da, oilosauroa lortu nahian hastea, eta gero bestelako gauza arraro batzuk sortzea, oraindik metodoa zein den oso ondo manejatzen ez dugulako. Eta baliteke apurtxoat goizegi izatea horretarako. Itxaron egin beharko genduke. Nire proposamena
izango litzateke gehiago gaur egun behintzat. Gure jakituri guzti hori ez, daukaguna genomarena, erabiltzea ez suntsituriko animaliak berpisteko, baizik eta dauzkagun espezieak edota arrazak, hemen erakusten dizkizuet euskal arraza batzuk, hoien aldakortasun genetikoa mantentzea. Ze aldakortasun genetikoa, variabilidade hori, dalako hain zuzen be gakoa biziraupenerako evoluzioan zehar. Eta hori ikasten badugu zein den aldakortasun genetikoa, gure sekuentziazio guzti horien bidez eta agian, eta interesa baldin badaukagu hortik jarraitzeko, posible izango dugu daukaguna gutxienez mantentzeko eta beraiekin jolasteko edo egin nahi duguna egiteko. Eta horrekin amaituko dut. Eskerrik asko. Bai, bale. Bueno, betiko morun, eskerrik asko, galderak etxeko tarte luze batak hau, así que, nagore tauki mikrofonu, eta nahi dabena galdera batein, handik atzetik ero, aileike. Bueno, betiko dinamika segiten dugu, ez du baldatzen. Berasiko da. Orduan nik engote lehengo galderi. Oilo zaurun ingurun isun galdetzea ziera, baina ebiten gau. Hasieran zuk esan duzu, aldizela genika aztertute, gaixotasunan inguruko arrazoik topa, eta inkluso adibide bat jarri duzu, Nikolas Bolkerrena edo, osatu galdalain, edo tratamiento bat aplika. Bale, nire galderi edo refleksioi bata. Honek eramaten, gaitxo eraman, arrazoi, motivazio genetiko bat dauken gaixotasunak osatzen hastea modu sistematiko baten, eta horrek ze estenario eta trasladatzen gaitxu. Hori de galderi. Bai, oso galdera ona, eta nire ustez, egin ala, gauzak sortu ala, joan beharko garena beti, galdera hori barriro egiten eta ikustenea non gauden gizarte moduan, noraino joan nahi dugun, normalean zientzia azkarrago joaten da, etika joaten dana baino, eta gizartea joaten dana baino. Horratzetik nola baita egoten da gero gizartea, ez da? Eta orduan, beti kontu zibili behar gara horrekin. Aurrerapen genetikoak nik hemen erakutsi dizkizuet piloa, batzuk erabili daitezkeia praktika klinikoan, esan dizuedan moduan, sekuentziatzea gaur egun oso erraza da, baina gero sekuentzia horrekin zer egin behar den, ez dakigu oraindik oso ondo. Eta arrazoi asko daude. Bata da, arrazoi teknikoa, informazio gehiegi dagoelako eta hori entresaka bat egiteko ez talako bat ere erraza, baina bestea da kultura zientifikoa oraindik medikuek esate baterako ez daukatelako. Ez interesik ez daukatelako, baizik eta ez dutelako ikasi. Eta orduan, momentu honetan mediku bati erakustea XIAP horretan mutazio bat dagoela, ez daki oso ondo zer egin behar duen. Horrek esan nahi du talde klinikoak sortu behar direla beste mota batetakoak. Egon behar direla ez bakarrik medikuak baita zientzilariak ere. Eta horrek zer esan nahi du? Dirua jarri behar dela horretarako. Eta dirurik ez badaukagu horretarako, ezkoa zela inorabe. Tratamentu hauek oso garestiak dira. Medizina personalizatuaz hitz egiten ari gara, ez da? Baina personalizatuak esan nahi deu, orduan, pertsona bakoitzak bere pilula edo bere tratamentu eduki beharko duela. Hori nola lortuko dugun, oraindik nik ez daukat bat ere argi, nola izango den. Nik uste dut paradigmaren aldaketaren bat egon beharko dela, horra iristeko. Ez dana batera erraza, jakitu. Hasieran Bill Clintonen argazki horretan jarri duzu adibide bat publikoana eta pribatuana. Suposatzen dut aspektu pribatua hortik jongo dela. Bai, hau interesgarria izan zen zelan sortu zen, ez da. Ze lehenengotaz, erabaki zuten zientzilari erakunde publikoetakoak erabaki zuten giza genoma proiektua hastea. Eta hasi ziren, nik askotan klasean behitz egiten diet, ez da, bola, pues joango gara, astiro egiten, ez? Ez daukagulako inolako konpetizinorik. Baina ze gertatu zen, eurek hasi ziren 1980an. 1988an, Craig Venterrek sortu zuen enpresa bat.
eta esan zuen, nik urtebeteren buruan sekuentziatuko dut giza genoma osoa. Eta orduan, erakunde publikokoak beldurtu egin ziren, esan zuten, nola da posible? Ze benetan hori egiten badigu, orduan, berak aurre hartuko digu, eta lehenengo egingo duena izango da patentatzea geneak. Geneak patentatu eskero, enpresa farmazeutikoek erosi dezakete patente hori eta bilatzen hasi horretarako tratamentuak. Eta urte batzuk eduki genituen, 97an edo aldizkarietan agertzen zirenak alde eta kontra zein izango litzatekeen modua eta horiek egiteko, ezta. Zientzilari gehienak patentatzearen kontra geunden, ni ere. Baina egia da baita ere Craig Venter etortzea, esena publiko horretara, lortu zuena zala piztea, zientzilariak eta amaitzea askoz behazkarrago lehen pentsatzen zutena baina. Orduan, lehia eukitzea importantea da, eta hemen ere barriro frogatu da, baina egia da beste alde batetik, gero moduak euki behar ditugula, nolabait zertzeko, ezta, babesteko, daukaguna, genoma hori, ez? Bueno, galdetu zik. Joan naiz, ez dakit norantza, eta ez denez gondo gogoratzen zer galdetu didazun, baina... Erantzun dekatu. Bueno. Atzalde honana. Bueno, nik... emakume bira sorda gexa, baina 2015ko Princesa de Asturias lortu bena, Jennifer Doudna eta Emmanuel Carpentier, horrek genomien jabe korregiu, ez matzen las innovadoras del corta y pega, eta horrek eukileikela gaso batzutan, kantzerra eta fibrosis kistika eta holako batzutan efekto handixe. Ni nahikoena jakinde, praktikan, ia hori, Mariano Barbazidek aislabanin onkogena, ezaban egon bizkat, 10 urtin hau lortuko, da resultaten da pasari 30 urte, da esaten dagoen berak esaten dagoen dian, lehen baino apartia egusten dagoela gauzi. Orduan, nik zaudi galdetzen zut, zeu zelan egustezu, honek ja genoman da adenin hau editati holanik, eta horrek hori gaztxoi osatzeko aurreapena emon dauge handixeua leheneuana baino, zeu baikorrazaz horretan, ala supe aparte guztezu hori. Bueno, hau teknika bat besterik ez da, edizio genomiko hau, teknika bat. Laboratorioan lortu duena teknika honek, edizio genomikoak da, gauzak azkartzea. Geneen eraldaketa, nik esate baterako postdoktorala egiten nenbilenien, nire ikerketak egiten ari nintzen, nik gene batzuk eraldatu nituen, eta lortu nituen sagu batzuk gene horiek eraldatuta zeuskatenak, mutazioak. Sagu bat lortzea, nire sasoian nengoenean, horrelako sagu mutante bat lortzea, kostatzen zen urte bat edo 2. Edizio genomiko teknika honekin kostatzen da hilabete. Orduan, teknologia da askoz azkarragoa, askoz zehatzagoa, mutazioak lortu ditzakezu mota desberdinetakoak, teknologia honekin, lortu daitekeena da ez bakarrik mutazio bat, baizik eta aldi berean hainbat mutazio sartzea. Hain zuzen nik aipatu dizuedana hau dinosauroak barriro berpistearena eta horretaz hitz egiten ibili da, George Church deitzen dan zerbat, zintzilari bat Harvardrekoa, berak proposatzen du neandertalak ere ekartzea eta mamutak ere hori ere proposatzen du. Hauxe edizio genomikoa zeuk aipatzen duzuna Jennifer Doudna eta Elizabeth Carpentierrek proposatu duenarekin. Lortu daiteke aldi berean eraldatzea dozena bat gene errez. Eta hori baino. Horrek zer esan nahi du? Eraldaketa hori askoz azkarrago egin dezakegula. Bale, azkartu bai, baina paradigmen aldaketa bat ez da izan, azkartu bai, baina gauza beretsua egiten ari gara, ari gara genea aldatzen. Hori bagenekigun egiten lehenago. Metodoa desberdina zan,
hori egiteko, baina hori baino gehiago ez. Zer ekarriko duen honek? Aurrerako kontu bat, begira, hau mutil honena, eta hau fenomenoa da, funtzionatu izan duelako. Diru mordoa, jente piloa egonda horretan, eta bale, fenomeno, gurasoak daudela oso pozik lortu dutelako mutiko hau, bizirik eukitzea. Baina hori, gizarte mailan egin dezakegunik, nik hori ez dut ikusten. Zera, metodo hauek oso garestiak dira. Orduan, bale, ingelesek esaten dutena proof of concept egiteko balio dutela, ezta? Baina hori baino gehiago, gizarte osora zabaltzea honelako metodologiak ez badago, esan dudan moduan, paradigmen aldaketa bat, nik ez dut ikusten. Ez da biablea, ez? Eta hor gauza bera. Aipatu nahi dizut baita ere, hor ez dakit irakurri duzun, ez? Lehenengo aurkitu zuena edizio genomikoa, ingelesez deitua CRISPR-Cas 9 oinarritua, Mojikak, Espainiako zer batek, tipo batek sortu zuela, hor ari dira esatenean Nobel saria lortuko duen baita ere, ez da? Urrunda, bai. Ez tozu aipatu, hori interesante izan da, hori oilasku handik, belortik ratorra atati, ez da, baina da giza zenbie gaztetzeko ez da horti metodutatik, bueno, asko praktikoa izango litzake, ez da, 70 urte aliatagun 21 urte gaztetzi, ez da, jake tenika barrixati zen. Ia posible dan, ez da. Bueno, ikusteko ez da, nondi joango garen, nik gehiago ikusten dut hori zelula amekin, ez horren beste klonazioarekin. Nik ez dut uste inor hasiko denik pentsatzen edizio genikoa nola erabili horretarako. Nik errazago ikusten dut zelula amekin lan egitea. Eta orduan gu izatea nolabait kotxe baten moduan, simila izango litzateke kotxe batekin, ezta? Kotxea zahartzen doanean zugaten zara garaje batera, eta orduan jartzen diozu, nik ez dakit ondo, karburantea edo, mandezagun, eta barri bat emate dizute. Eta gero beste zeo zer gertatzen zaio errubedatan, eta errubeda barriak jartzen dizkiozu. Eta orduan, azkenean zure 20 urteko kotxea, ez da, lehengo moduko kotxea, ez da, partxeak ditu, ez da? Gauza berriak ipini dizkiozulako. Ideia, zuk esaten dozunetik, izango litzateke orduan, aztertzea gehiago zelula amak, ez totipotentzialak, ez dut esan nahi zelula amak gero organismo osoa eratu dezaketenak, baizik eta gero eta gehiago ari gara ikusten organo guztiek dituztela euren zelula amak. Repositorio txiki bat danetan daukagu. Gertatzen dena, oraindik ez dakigula ondo zelan erabili horiek. Eta badauzkagu zelula amak gibelarenak, eta badaude zelula amak muskuluan, eta bar. Posible badugu, eta badaude laboratorio asko hori ikusten, ideia izango litzateke orduan norbere zelula amak hartu, hasi horiek eta gero txertatu. Esate baterako, lanpiloa egiten ari dira horretan, bihotzeko eukita nekrotizatu zaienean zati bat muskuluarena. Ideia izango litzateke orduan, nekrotizatutan hori horren ordez zelula amak jartzea. Aldez aurretik zertuta. Laboratorioan lehenengo zelula ama horiek desberdintzatu, diferentziatu egin behar ditugu, eta gero sartu bihotzean. Nik hor gehiago ikusten dut. Edizio genomikoaren ez dut hor ikusten. Momentuz behintzat. Badako hondian galderantzako tarti. Joder, neuken biko beste bat? Venga, bota ba. Nagore zeukizun bat? Ia. Zeuza, arloko bat? Ia. Euskaz, behatzen, segundu bat. Ez que ya neupe... Ia, bota. Bale, bueno, bai, galdetu, parkatu. Bueno, Ana, hola. Nik galdetu nahi dutena da, etiki ezazu atzetit datorrela, hemen. Zeran ikustezu hori, izaki isak sortu lehike izaki bat, animalixak ezazun gauzatxik edo zerreik neinke, nunda zientzilarixan muga hori. Edo bada, edo ez da, zeagian bada bate bat hor fabrikaten da biena zeo zer. Bai, zelan da hori? Arrazoi edeko zu, Gaur egun jarraitu behar ditugu olako neurri etiko batzuk, baldin eta erabiltzen dugun dirua gure ikerketak egiteko publikoa bada.
Eta orduan, zerak dira, neurriak dira zorrotzak jarraitu behar ditugunak, badaudelako hainbat erakunde etiko zertu behar ditugunak. Zelan da, pasatu behar ditugunak edo gainditu behar ditugunak, ezta? Baina, dirua badator beste iturri batzuetatik, posible da guzti horiek pasatzea eta egitea beraien nahi dutena. Eta litekeena da gaur egun jendea ibiltzea zelula ama horiekin edo edizio genomikoarekin gauzak egiten inori esan gabe zer egiten ari diren. Hori posible da. Horren kontra ez dakit zer daukagun hori edo arma holan plutoniko horiek egiten, pues antzean, ez da. Ze materaino iritsi gaitezken, nire ustez, batez be, zaila iruditzen zaitze, hau oso garestia da, eta orduan diru gehiena normalean etortzen da erakunde publikoetatik. Zaila egiten zait pentsatzea, horrelako gauza arraroren bat egon daiteken egiten. Baina, bueno, bilatzen ari direla, bai, pentsatzen gendun inorrez zebilela gizakien klonazioa egiten, eta gero entzun gendun, Txinan bazeudela batzuk egin zutena, lortu zutela egitea, baina gero deuseztu egin zituztela enbrioiak, gehiago jarraitzen ez usteko, beraiek ere bazituztelako halako neurri etiko batzuk. Baina lortu zuten klonatzea, eta orduan, urrengo batzuk hasten badira, hortik hasiko dira, ez da zerotik hasi beharrean, hor handik aurrerantz, ez? Hau da, betiko leia bat daukaguna, ez? Eta ezin dut esan hor, gorra. Bueno. Iruditzen zaidana da, desde luego, eta niri gustatzen zait etortzea holako lekuetara, ez da, iruditzen zaidalako, zenbat eta gehiago hitz egin honetaz, ez da, ni horretan nabilelako, nire genomekin gora eta bera, baina bestelako pertsonekin hitz egitea ere, nola baiteko kultura zientifiko bat sortzen du, eta orduan pertsonek, seguru nago, hau entzunda gero, beste galdera batzuk ere egin alditu zuela. Ezer jakin gabe, zaila da galderak egiten hastea. Behin entzuten dituzunean, hobeto sentitzen zara, urrengo galdera bat egiteko, eta orduan horrek ekarriko duena da gizarte moduan, ez? Erantzunkizun batzuk eskatu, eta zehozer entzuten dugunean, aizu, non zaudez, norantza zoaz horrekin, zertarako ari zara hori egiten, merezi du hori egitea, bai ala ez, zergatik, niri egia esan iruditzen zait, nik hau jartzen dut oilosauroena, baina bai iruditzen zait horrelako gauza arraro batzuk hasiko direla irtetzen. Jendeak badaki, ikerlariek badakite, enpresaren bat egon daiteke, pentsatzen dutena, gurutzatuko ditut edo lortuko dutolako mesklaren bat, txakurkatu tal, eta horrelako batzuk sortzen etxean eukitzeko, niri iruditzen zait horrelakoak sortuko direla laster. Beste galdera batak hau, Han? Bai, hartzaldeon. Bai. Pixka batzutan galderak ere egitea, pixka zaila egiten da, ez da holoko gai batzutan. Bai, badakit. Hor momentu batean askanekoko partian aipatu duzu mutazioen bidez denean reparaziotara edo lako zerbaitera ere aliatu leikela, ez da? Nik ulertu baldin badut ondo, zan ere. Oindala egun gutxi olako publikazio bat irten zuen, gizon batek nahiko ezagunara izan behar da, zientzilari bezala, de arderaz esatezun, vamos a asistir a la muerte de la muerte antes del 2045. Etzakit horrek, pixkat hor mutazioakin edo zerrekin ikusi lotuleik ezun pixkat zure gaiakin. Bai, ez dakit, ezakizu izena, zientzilariarena? Bai, Cordeiro. Cordeiro, zientzilari bat. Ez dakit ordan. Ondala gutxi web horri baten da holako informe batzuk eta aterazun da, erderaz hemen dago gero, referentzi gehiago nahiko bazen duke ere. Bai. Nire esan epe motz baten barruan, gizon honek ikusten dula, ez dakite genoma aldetik aztertuta gauzak, edo mutazioen bidez esan ere, behonek edozi modutan gero aipatzen du kriogenizazioari buruz, da holako teknika berri batzuk ere badaudela, eta pixkat alde hortatik igual gehiago joango da, ez da? Ezin dizut esan, ez dakit ondo zerra ipatu nahi zuen, ez da? Gure bizitza lusatu daitekeela agian, apur bat hori segurutik bai.
posible izango dela. Badaude metodo batzuk jendea ikusten ari dena. Gure kromosomen muturretan badaude egitura batzuk telomeroak deitzen direnak, eta telomero horiek jaiotzen garenean, DNA da, baina DNA berezi bat. Eta horiek dauzkagu kromosometan, kromosoma estadin degradatu azkar. Baina zahartu ala telomero horiek gero eta laburragoa geratzen dira. Eta hori da zahartzaroaren kontu bat. Telomero horiek ez badizkiegu luzatzen edo laburtzen usten, jarraitzen badute luze, badirudi beste animali batzutan ikusi izan da, biziraupena luzatu egiten dela. Minbizian esate baterako zelulek telomeroak luzeagoak dituzte. Da orduan, badago ikerlari famatu bat Espainian, Maria Blasco deitzen dena, horretan lan egin duena, enpresa bat ere badauka, nahi izan ezkero jakin zure telomeroen luzera zein dan enpresa horri bidaltzen diozu zure DNA eta neurtzen dizu eta esaten dizu zenbateko luzera daukasun eta horren arabera zenbat bizial izan zaitezkeen edo zer egin dezakezun, horrelakoak, baina zintzilari zera da, serio bat da, eta egiten duen zientzia oso serioa da. Eta orduan, badaude, esate baterako, hurbilketa batzuk ikusteko ea posible den telomero horiek luzatzea. Hori da bat. Badaude beste ikerkuntza batzuk, bidezidor batzuk badaude erlazionaturik biziraupenarekin, bidezidor metabolikoak. Eta ikusi izan da bai eulietan edo eta bai saguetan bidezidor metaboliko horiek ikutu eskero luzatu egiten dela 130, 140 bat biziraupena. Ikusteko dago oraindik gizakietan hori posible den, baina agian bai. Hor agian entzungo zenituzten resveratrola, zerak honek ardau baltzak duen molekula bat, resveratrol hori eman eskero euliei edo saguei euren biziraupena luzeagoa da. Baina litroak eta litroak edan behar dira egunero, da orduan alde batetik luzatu, baina beste batetik laburtu egingo litzateke, ezta. Orduan, badaude zenbait hurbilketa, eta litekeena da, beste hurbilketa bat, jendea pentsatzen ari dena da, hau da, ikustea ea, zure arazoa baldin bada, bihotzean daukazula, ea posible duzun, gaur egun ere egiten den moduan, gaur egun gure biziraupena luzatzen da, trasplanteak egiten ditugulako bihotzeko bat eukiezkerot, bihotz berri bat jartzen dizute, edo eta zirrosi bat eukiezkero, gibel berri bat jartzen dizute. Hortik joan apur bat, baina itxaroten egon beharrean, beste persona bati agertzen den, zurekin kompatiblea den, norbere zelulekin ea posible den egitea. Horan, partxe moduan. Ez dakidana hori, el morir, edo hori esan duzuna, ez dakit oso ondo zer esan nahi zuen. La muerte de la muerte. La muerte de la muerte. La muerte de la muerte, esan dago. Betirako, eternidadea, baina zer esan nahi duen horrekin, hori ulertu dut, baina zer esan nahi duen horrek, hola molekuletan, ez dakit. Bueno, ixe da, grinet, derrepentin nago, mikro hona karria. Galdera ibakazue? Bai, galdera bat. Bale, bi batea. Bi o, hiru. Kaixo, arratzaldeon. Arratzaldeon. Nik nahi neban lotu hau gaiz hau transexualidadiaz. Transexualidadiaz? Bai, ia zer dekozun esateko horren gora beran. Baneukan lehen, zer bat horrelako lehen erakutsi dizkizuet gene batzuk, zera hoi gene, diapositiba bat hor esaten duena aurkitu da, zeraren, zer jartzen nuen, ausardiaren genia eta bar, baneukan beste bat, baina frantsesez edo zen, aurkitu da homosexualidaderen genea, horrelakoak ere albistetan ikusi izan direlako, eta argi dago hori ez dela horrela. Bilatu dezakezu nahi duzun beste, baina homosexualidadaren generik ez dago. Hori izango litzateke beste kaso tipiko bat, oinarri genetikoa baduena, baina baita ere beste oinarri batzuk, inguruneak eta edota beste gauza batzuk euren eragina dutena. Kaso batzuetan genetikoa gehiago izango dena, beste batzuetan ingurunearena izatearena. Ingururarekin esan nahi dudana, ez da, lehen erakutsi dut hemen horkotxe batzuk eta batez be biologoentzako inguruak esan nahi da bena da, uteroan egon zaren bitartean zer gertatu zaizun. Hau da, bilakaeran, zure garapenean. Hori da, batez be determinatzen duena, geneak gehi
ama barruan egon zaren bitarte horretan, hau da, zu garatzen egon zaren bitartean, hor gertatu izan zaizuna. Hori da batez ere definitzen duena gero, zer nolako, ez dut esan nahi izaeraren akorren beste, baina eukidizazkezun gaixotasunak eta abar, hori determinatzen dute. Kasu horretan, eragin genetikoa ez dago gene bakar baten pean, argi dago gene asko egongo direla implikaturik, zeintzuk diren oraindik ez da ezagutzen. Batez. Bueno, beste galdera bata. Bai, Artzaldeon. Zaleon. Galderi baino gehiago, reflexinei bata, baina gero zeure eritzizi horretaz. Lehen beha ipatuzu, genetika eta etikan arteko batzutan konfliktu handiak egoten dizela, eta nik bebai ikustetxuaz, eta askotan genetikaraz, genti poblazioinoi edabidik liuratut egiatzen dizela, eta etaten da bela horrek albiztik zukera kutzi zuzenak, eta nipe ikusten dut, eta aspaldik hasi nebanik kode genetikuk dakarren importantzizio osasunin baino askoz geisha daukela kode postala, haude Afrikan bizitzen basa barreinotza ze kodigo genetikoak asun, 40 urte aiatik atxeak azule, eta askotan entzuten dutenin bizitzi luzatu, erixotzi ez tala egongo, eta tonterixat izorrek erixotzi gehuaz bizide eta danogaz hiltzeko. Eta horreaz nahi dutena galdetu dira, ze gauza batzuk izan dozu, baina nitzako importantiena hori da. Genetikan etzen den ikerketik, ze aplikazioi praktiko eukiko leuken gizartin onurantzako, baina alba da gizartin arlo geixen naiz. Lehen erakutizun adibide bakarra izan da, seguramente eliteko pertsona bat, ez da oso aberatza zan familia bateko ume batena. Hori bada gero poblazioi edatzeko posibilidadi? Zeu esan duzune, alan da. Eta gauza asko eta reflexio asko egin duzu zaldi berean, ez da. Egia da, guk egiten ditugun lan piloak bakarrik izango direla, momentuz behintzat, gizartearen parte bat erabili ahal izango dituenak. Baina bai hau eta bai beste edozer. Eta hori dela eta, edo horregaitik, ez da inork gelditu prozesu hau. Ez bakarrik biologian, beste edozertan ere. Teknologien aurrerapen guztiak egiten ari gara, eta iPhoneak eta ez dakizertzuk eta iPadak, eta badakigu leku txiroetara ez direla iritsiko horrelako batzuk, baina horrek eskaitu gelditzen hauek zertzen, garatzen eta jarraitzen. Eta beraz, hor gaude, gizarte moduan horixe da. Eta hau beda beste adibide bat horrelakoa. Horregaitik esaten izun zuri, ez da, medikuntzaren aldetik aurrerapenak errez ikusten direla, baina errez ikusten diren moduan ikusten da hau garestia dela. Eta honi aurre nola egingo diogun oraindik gure sistemarekin nik ez diot ikusten. Ze izango da bakarrik aberatzentzako. Eta aberatzak ez dut esan nahi, aberatzak, mutiko hau esan aberatza, gertatzen dena da, joan zela Wisconsineko zentru mediko batetara, eta justu, kasualidadez, hor zintzilari batzuk zeudela. Eta interesa piztu zitzaien hoiei, eta orduan harrapatu zuten eta analizatu zuten, ezta? Baina aberatz, gure moduko aberatzak, posible izango dugu, gure moduko aberatzok honelako gauza asko eskuratu. Hori segurutik lortuko dugu. Iritsiko den herri txiroetara, hori zenbateraino iritsiko den, hori ez dakigu. Ezin deutzut esan, horrek inoiz gizakia ez du gelditu. Jarraitzen, fortxago kontua. Inoiz ez du gelditu. Ez gara zi pentsatzen, orduan, zeranek Zuckerbergek daukan diru guztia lortu duena Facebooketik, ez da, joan den egunean hitzaldi bat eman zuena bertan Harvarden, ez? Ez dakit izelako miliona da lortu duen Facebook horrekin. Eta pentsatzen duzu, kontxo, diru hori erabili beharrean hartu eta errepartidu den artean, ez da? Baina hori zaigu okurritzen, ez dakit, beste modu batera egiten ditugu gauzak. Lehenengo behintzat egin behar duguna da, kultura zientifiko auki danok, alik eta gehien. Jakiteko zer dagoen hor. Horrekin gero erabakiak errezagoa da hartzen. Baina kultura zientifikoarekin ez dut esan nahi, el cuarto milenio edo horrelakoak. Hori dira kultura pseudozientifikoak, eta hor kontu zibil behar gara. Horregaitik gustatzen zen jakitea, zerbait esan badu norbaitek jakitea nor den hori, eta posible dudan ze. Hor hitz egiten jende asko dabil. Eta hor zurrunbilo ikaragarria dago, baina jakin egin behar dugu bakoitzak esandakoa non esan duen, importantea da
ikustea zera idatzitakoa non dagoen idatzita, ea beste zintzilari batzuk onartu duten esatekoa, guk zientzilario gauzak argitaratzeko alako pausu zorrotz batzuk eraman behar ditugu, ez da erreza argitaratzea. Beste ikerlari batzuk begiratu behar esaten dute ea guk esandakoak benetan horrela den, ea frogatu daitekeen barriro, ze hitz egiteagatik ikusi duzu hor, infidelidadea, genea, ala, edo zer, esan, kontuz ibili behar gara horrekin. Nik, batez be nire interesa olako lekuetara etortzarekin da, bueno, lehenengo erakusteak, nik posik nago, asko aurreratu dugulako ez da azken urte hauetan, eta nik posibilidadeak ikusten dizkiot honi. Baina bebai bestalde batetik jakin, bueno, a ber, onaino iritsi gara, hausea daukaguna, eta gero dan artean ikusi beharko dugu, ea zer dan nahi duguna, eta nondi jorratu da nahi dugun, ez? Azkalengo galdera batentzako, Bai, bota. Hauxe mexe. A ber, ni galderi baino gehiago da, reflexioi bat. Laboratorio farmazeutikuk, laboratorios farmacéuticos, bizidiz, aberazten diz gaixotasunaz. Etxen dabe, gerua eta botika geixa, gerua eta karuaua diz, tratamiento geixaua, diro geixa balixo da benak. Orduan, a largo plazo, ez da merkiaua sekuentzisi gaixo batena bilatu da trata iruroi urtin medikaten eukitzi baino. Orduan, hoxe da, nire reflexio ide, bai, karude baina epemoz baten, zebein topatakun arazu konpondu leike. Babi, jo nik uste da esan gure dutzut. Laboratorio farmazeutikok normalizaten dira hemen zerak, diabruek. Egoten garen askotan pentsetan da diru ataratekoak. Baina egia da, laboratorio batek pastillak, tratamentuak lortzeko denbora pilua behar duela, jende pilua behar duela eta diru pilua behar duela azkenean pastilla bat edo tratamentu bat lortzeko. Eta behin lortuta, eta astu zait orain ratioak zeintzuk diren, baina izaten dira probatzen dituztela, ez dakinik, 1.000-tik gora, eta azkenean 1.000 horiek bidean geratzen dira, ez dutelako balio, eta azkenean bakar bat sortzen dela. Zu enpresa bat bazara, eta ez pentsau farmazeutiko batetako bazarenik, beste enpresa klase batekoa bazara, eta aprobada pilo egin behar badituzu, gauza bat ataratzeko, azkenean lortzen duzun horretatik etekina atera nahi dutzazu. Ze, ibili bazara, denbora piloan, zure langile pilo ibili bada hor, eta kapital asko sartu baduzu lehenengo batean, horretarako, gero etekina ateratzen ez baduzu, ez dau modurik aurrera joteko. Itxi egin beharko duzu zure enpresa. Gauza bera gertatzen zaie enpresa farmazeutikoei. Hori kontutan hartu behar dugu bebai. Enpresa diren enean, dirua irabazteko daudela. Hori, bata. Eta hor, egia dela, diru asko ipini behar dela, hor arrisku ikaragarria dagoela, ze askotan aprobadak egiten dira, ematen du tratamentuak balio duela, eta gero azkenean kaleratzen da, eta tratamentuak ez du balio, beste ez daizelako zer sekundario bat daukalako, eta kendu egin behar dutelako, eta orduan galera ikaragarriak ekoitzen dituzte enpresek. Guk ezagutzen dugun modua gauzak ateratzeko, dakiguna funtzionatzen duena da enpresa farmazeutikoek egiten duten modua. Eta ez, homeopatiak egiten duena, edo ez da izlako bedar sarbatzuk horti dabiltzenak. Hoiek ez dago frogatuta funtzionatzen dutenik. Jente asko, euneko 40 badirudi Espainian, horren erabiltzen dituela golago gauza arraro batzuk, homeopatiaren modukoa, dana, egitea dilusio infinitesimal bat eta azkenean ezer ez daukasuna hartzen duzuna, nola baiteko memoria bat gordetzen duena, hor, nonbai gordetzen omen du, molekularen memoria, eta hori jendea geruzi egiten du. Diru pilo gastatzen du, ezer zertu gabe placeboaren efektu hori dela eta hori ez dago frogatuta funtzionatzen duenik, eta agian merkeagoa izango da, baina ez funtzionatzeko berdin dio. Zerak, enpresa farmazeutikoek egiten dituzte hainbat eta hainbat saio frogatzeko funtzionatuko duela. Egia da, irabazteko daudela, baina beste edozein enpresa moduan. Ni horren enpresen aldekoa parte horretatik bai banaz. Egia da beste alde batetik hor monopolioak sortu izan direla. Eta monopolioen aldekoa naiz.
hori ala da. Eta horren kontra, sortu izan dira, Indian esate baterako zenbait enpresek, enpresa farmazeutikok, ez dakit entzun duzun, lortu izan dute beste Europako enpresa batzuren antzeko tratamenduak sortzea, baina askoz ere merkeagoak. Horiek badaude, baina egia da bai jarraitzen dituzten pausoak ez direla hain zorrotzak enpresa farmazeutikoak konparatuta. Da orduan, ez dut esan nahi gauzak ezin direnik hobetu, seguru baietz, eta ez logo monopolioak ez dira bat ere lagungarriak izaten gizartearentzat. Baina jarraitzen diren pausoak enpresa farmazeutikoenak nire ustez onak dira. Bueno, galdera gixoberik ezpakau, amaitutza demogo, txalo bero bat. Eskerrik asko, etortearen.